Lazaikako semearentzat, oriotarrarentzat, eta baita ere jakina gure omenaldia eta gure ohorea Manuel Agote San Pedro tarrarentzat. Untziak prest dira jadanik, hortxe dituzue lauak, behar bezala kokaturik egoki, eta itsasoko epailearen agindutara ikusten duzue banderatxoa jetxierazi du horre katamaran horretan den itsasoko epaileak, abiatu dira beraz launtziak, 12 eta minutu bat, gora bera hundirik gabe behintzat Jose Luis Korta irtera eta ez da gutxi. Bai, atera da, no? Azkarre, hemen azkarratea hor luzea bite zai guretan, no? Ezko hor minituago segunduak ikiarri luzeak jute dira. Baina hemen lasai gabenen daia korratu bezala atera dira, no? 20. segundu ere burutu da, nobedaderik gabe momentu. Bai, hemen ja atera dira, ja hemen digan aurrera indarra nauzi, no? Bueno, baserri, hasiera, haindikan 34 segundu, badirudi, guztiek gaur hasierako txampa honetan dena emateko gogoa izango dutela, ez? Hasieratik segundu bat galtzea, txarra. Bai, oso txarra, eta dudarik gabe, hemen bakotxa bere teknika, bere taktika emango du estropada zehar, baina dudarik gabe, pixka bat puskatzea aterako die, zatik hemen oso luzea, benetako luzea egiten da, ziaboga bakarra nola den, orduan hemen referentziak galdu egiten dienez, aurrea zure burua ikustea oso garrantzitsu izaten da, lehen ikustea, eta dudarik gabe ziaboga, ez? Ezan, orain ja arraulariak ja pixka bat lasaituko diela, lehenengo txampa luze honen ondorioz, eta irterako segundu horiek dira txarrenak, ez? Horre, astezea probatzen estroboa ja ondo dagon, eskuak, urduritasuna, beroketak bukatu eta bilotza neiko taupada honditan joten da, eta hor konzentrazio izugarri izaten da, ez? Patroian oiu izaten da, barrura, erne egon, epailean banderari begira, eta behin hori irtera hori eman ezkio ja, korputza pixka bat lanean jarduten da, eta pixka bat lasaitu egiten da, ez? Orantxe gure parean, akuarion ingurutik ditugu untziak, geuk ere beti hartzen dugu geure sasi erreferentzi bat, eta iadanik nik uste dut antzeman daitekela, Donibaneko pitin bat atzeratu egin dela, Orio eta Trintxerpe nahiko txukun ari direla, eta behar bada, tosta pare bateko abantailare izango dutela, Galiziaren aurretik, tiraren aurretik, neure begiz eta hemengo beste referentzi batzuk hartuta, baina zer itzi duzu, Jose Luis Korta, zer itzi duzu? Bai, ikusten da Trintxerpe egiarri ondo atala, aspaldiko estropetan ondo atatzen da, no? Baina ematen du hori jo pixkat aurreak, Trintxerpe egin hortxe, eta pixkat tira pixkat atxexo, baina ikusten da Donibane pixkat elitzen nahi dela. Baina handikan ez dago gauza handirik esatei, hemen azkar pasadia treneruak, eta handikan estropa hasi bakarrik da. Baina irutzen zait estropa ikiarri polita ikusiko dugu. Baserri, antzeman daiteke orain mugimendu pixka bat gehiago hortxe uartearen inguruan eta hor punta ingurura irtetzen direnean, hori momentu oso garrantzitsua da estropada honetan, ez? Bai, garrantzitsua da, batetik, hemen itsaso geldila dago, hemen bahia barruan, zu izan duzun bezala, uartea akuarium paretik aterakoan, ja itsaso mugitzen hasten da, eta beste izaten da hor ja palada sentatzeko momentu egokiena ere, ez? Hemen txampan ondorioz, bakotxa bere ritmoa hartzeko, ez? Ezan, nik uste Trintxerpek irtera oso gogorra egingo zula pixka bat, besteakin ez galtzeko alden demo gutxina, eta hori jona zertxo bat ikustea orain atzea, nik uste dut denboraldian zehar nola jokatu duen ikusita, San Pedro eta horiek txampa asko ze gogorra hau egiten dute, eta hori jon irtera da pixka bat luzea begira, estropa da aurrea dijoan bezala bere leku hartzea, Horan izarete ikusten berriz kontutan izan, 3 itxasmila direra, 5.556 metro baino ziaboga bakarra Donostiako Usadio Zaharrari jarraituz, eta hemen itxaso zabalean lan asko egin behar dela, eta horrek erabat berezia egiten duela estropada hau. Patroientzat gaur Jose Luis Korta egun nahiko garrantzitsua izan daiteke baita ere. Ez egundoko trapaila dagoelako, ez da horrela, baina, patroi lana hemen beti da garrantzitsua. Donostian norabide ona hartu behar da, baita ere, erne ibili behar da, inguruko txalupekin eta korrontek ere beste eragin badute hemen, ez? Bai, dana, hemen gauzak txikiak azkenean handiak iten dira, no? Baina gauri patroientzako zuzen emateko, ginaldi egiteko, urik ezartzeko, hortan, lehenko klasifikatorien baino asko zekirobia dago. No, eta ikusten da estropa ikiarri polita ikusiko dola. Ikusten da tiran ondo dikoala, Donibaneko ere pixka rekupertzen nahi dela, baina patroientzako irutzen zait gaur barrumbuak inda deskuidatu gabe, eta zen olatuak inda gina egiten gabe asko ze errexoko zango da. Errexa behin ez da zaten, beti itedezu failua zergetik gati, rozin gauzakatik baina irutzen zait patroientzako, bentsako lana ondo iteko eguna da.
Bueno, 4 minutu terdi burutu dira, beraz esan daiteke luze honen erdia egin dutela, orain itsaso zabalean beste erdika bat egin beharko dute, baserri behar bada, azpimarratu behar da, Tiranek azirako lan hori pixka bat errekuperatu egin duela orain, azken irudi hauen arabera. Tiranek ere, bueno, errekuperaketa hori da, nik uste dut lehen aipatu duguna, ez? Hemen ontziak puskatzea ateatzen dira, pixka bat estropada puskatzea, eta betikoa, ez? Etxaila o aurkakoa aldeen ja despistatuta harrapatzen duten, eta aurri hartu gero mantentzeko hori xamurro delako, ez? Baina, bueno, esan itxeitxeigen alden talde hauek, talde gogorra direla ondo prestatuak, eta naizta irteran hasieran pixka bat atzea ben burua ikusi ez dutela galdutza ematen, eta orain dikan aipatzen duguna, ez? Estropada asko geratzen da, eta laneako minutu asko. Jose Luis Korta, badirudi oso ondo ari direla galiziarrak hor laugarren kaletik, eta haizu Donibaneko bera ere ematen du atzetik aurrera pitimato beto datorrela. Baina irutzen zaite hori jok bueko haitula, aldeiten nahi dela. Orantxe eskainiko digu gure realizadoreak irudi egokiagoa. Bueno, untzitik hartutakoa da, eta badakigu beti untzitik irudiak hartzea arraunean egitea zaila da, eta irudiak hartzea ere bai. Hori jo ematen du pixka bat aurreti dagoela, ez? Oan pixka desente ematen du, oan aldeiten nahi dela. Irutzen zait momentu honetan betaka desentia dula hori jok. Irutzen zait oan aldeiten nahi dela. Bueno, ikusiko dugu, 6 minutu estropada ziden eskerostik, bueltatxo bat egingo dugu epaimaiaren ingurura, hortxe izango da Koldo Aldalur, delegatuak eta presidenteak hor inguruan, helikopteroaren erreferentziak orain frogatzen du Jose Luis Kortak begionez ikusi duen bezala, Orio joan egin dela eta irudi honen arabera, Trintxerpe bera ere momentuz ongi datorrela bigarren tokian. Ea hor delegatuen inguruan da zer iritziak bildu daitezken, Koldo? Hemen iritziak zeuek bildu dituzuen beraiek eta zeuek aipatu dituzuen beraiek pixkat zertxo baita aurretik ote diren oriotarrak edo, baina alde handirik gabe eta estropada hau berez lasai ikusi beharko lukena Luis Javier Salaberria da. San Pedro Gurrengo tandan egingo baitu bere lana, baina ezingo du zan gaurkoan lasai dagoenik Luis Javier, telebistaz ikusten, Euskal Telebistaz ikusten eta hala ere urduri. Bai, beti hala izaten da, tarik uste delegatu guztiak eta presidentiak era. Bueno, badiru dieten alditxo bat izan dugula, Koldo Aldalur lankidearen hitzak eta Salaberria jaunaren hitzak nik behintzat galdu egin ditut, eta ematen du jarraitu egingo dugula, eta gero komunikazio hori konpontzen dugunean berriz bat egingo dugu, jakina Koldo lankidearekin eta horko protagonistekin.